Zestoako udaleko sentsibilizazio kanpaina bati hasiera ematea goaz. Esan genezake nolabait kanpaina honen aurrekaria edo dela pandemia aurretik 2019ko udan Zestuako leku desberdinetako eragile feministak abian jarri zuten telefono morea. Arruabeko talde feministak, Arruabeko Karmenetan 2019an telefono bat erabilizun, eraso matxistan edo sexistan bat zeon kasutan deitu alizateko, eta dinamika berdina heldu zion urte berian Zestuako talde feminista Bargaztak Zestuako festetan irailean. Gero pandemia etorri zen, eta nolabait festaigabeko garaiak izan ditugu, baina ja pandemia, ez dakit pasadala esan daiteke, baina ja normaltasunerantz goazen garai hontan, Zestoako udalak egoki ikusi du urgentziazko telefono lokal hortaz gain, dauden baliabide desberdinak ezagutzera ematia, eta alde batetik jarrera onak bultzatzeko dinamika batekin hastia, eta gero festagiruan implikatuta egon daitezken eragileak benetan informatuta egotia dauden baliabidez. Batzuk udal mailakoaz gain badaudelako probintzia mailako eta bestelako baliabideak ere. Zestoako udalak datozen festetako, bai herri eta bai auzotako festetako kanpaina bat jarri du martxan, festan ere eraso matxistei planto egiteko kanpaina. Azaratik ona, udalak teknikari bat kontratatu daudu, berdintasun teknikaria, eta Jone da teknikari hori. Orduan, Jonek emango izkigu kanpaina honen xehetasunak. Kanpainako lehenengo fase honetan, ateakoan kartelian, irizpide batzuk daude, bakoitzak jakiteko olako egoera batian da honean, ze jarrera edo, pixkat nola dakan laguntzia jakiteko. Gero baitare tabernariakin zerikusia daken beste puntu batzuk daude protokolo ofizialetan oinarrituta daudenak. Pixkat taberna barruan edo festagunetan, txosnatan edo kontzertu baten gertatzeanean eraso bat, ze pauso eman berdian jakiteko. Eta azkenik aipatzeko baitare telefono erabilgarri batzuk daudela, telefono hauek dira udaletxeko edo bailara mailako errekurtsuai dagokionez gizarte zerbitzuak, udaltzainguak edo ertzainan telefonoa, eta gero 24 orduz martxan dauden larrialditako telefonoak. 24 orduz martxan dauden telefono hauetan bat espezifiko haua da, olako egoeratako, beste zerbitzu batzuk emate ditulako, dalako genero indarkeri edo indarkeri matxista biktimai arreta emateion telefonoa. Eta hau esan da, indarkeri matxistai gabeko festak nahi ditugulako, Zestoako festetan ere eraso matxistei planto.